etorri 2025ko martxoak 25ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Eta 2025 honetako 10. irratsaioa dugu hause, eta ohiko moduan, gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan June, eta gaztetxo hauen bide lagun mikrofonoaren beste aldean ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10 dira, eta gaurkoan ere esasutari lanak egiteko asmotan eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 2. mailako C taldeko ikasleak hain zuzen ere. Egunon, neskamutilak, zer modu zaudete? Ondo. Bai, eta nortzuk etorri zate, zeintzuk dauzkagu orain momentu honetan gurekin estudioan. Daniela, Eiden, Beñat, Markel. Eskerrik asko, eta ongi etorria gure estudiora. Ireki bihotza maitia neretzako, maite zaitu dala badakizu osondo. Amodioz beteri bihotza orain dut nik, betirako elkartuta zurekin. Jada, martxo bukaeran gaude. Udaberria sartu berri gaude. Asteburuan zer nolako giroa izango dugun jakin nahi baduzue, entzun ondo Markel eta Beñati, beraiek emango bai digute honen berri. Egunon? Zeinek emango digu berri orain? Zein hasiko da guraldiarekin? Ni. Aurrera, hasi. Kaixo, asteburu honetan zer eguraldi egingo duen. Kontatuko dizuegu. Larunbatean zerua estalita egongo da. Euria egingo du. Tarteka haize bolara egongo da. Aurrera. Igandean zeruak estalita jarraituko du eta euri izango dugu baita ere, baina haize boladak ez dute larunbateko indarra izango. Igandea ere ez da oso hotza izango, beraz kalera atera behar baduzu ez ahaztu aterkia. Oso no. Ikusi nuenian, nik zure kokotza, iruditu zitzaidan monona, gaztainan morkotxa.
gaur jangelan zer dugu bazkaltzeko? Eidenek gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera, Eiden. Kaixo lagunok, gaurkoan jangelan ordorengo izango dugu bazkaltzeko lehengo platera txitxirioak zizazebekin izango dira bigarrena aragixatuta txampiekin eta postre moduaneko jogur naturala entzute utxarekin gozea sartzeko moduan. Ara, niri goze pixka bat sartu zaitzuri. Bai edo ez, esaiozu mikrofonoari. Bai, sartu zaizu goze pixka bat? Bai. Eta jangelan bazkaltzen duzu normalean? Bai. Eta goxua egoten alda jangelako bazkaria, bai. Goxua. Ora. Ara, ze kuadrilla daukagun hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 etorri zaizkigu oraintxe bertan. Eta badakizute zerren txanda da? Asmakizunak eta txisteak. Eta horretarako prest dauzkagu hemen Matias eta Naiara, Iker, Lady, Liam eta Erik. Beno, zein hasiko da? Nik. Eta zein zehazu? Daniela. Barrera, Daniela. Ea zer iruditen zaizkizuen gure txisteak. Itxasontzi batean euskaldun bat eta ingeles bat doaz. Eta ingelesa uretara erortzen da. Eta honela oiukatu du. Help! Eta euskaldunak esaten dio. Gela ez daukat, baina txampua bain. Nahi baduzu? Nola esaten da makillajeak euskeraz Harry Potter. Orain, asmakizunen txanda dela uste dut, ezta? Bai, aurrera, lehenengoa. Gaurkoan lau asmakizun. Gaurkoan, lau asmakizun? Dark. Lau asmakizun ekarri dituzute? Bai, eta zein da lehenengoa? Asmatzen dizuen. Oso. Lehenengoa, ni gabe hotza nagusi eta ariki ez dago zer naiz. Ni gabe hotza. Eta argirik gabe ez dago. Ea, bigarrena. Zer da ikusten gauero. Handiagoa o txikiagoa ikusten gaurero. Zer da? Gauero. Handiagoa edo txikiagoa ikusten duguna. Oso ondo. Zeinek dauka hurrengo asmakizuna? Ea ba, aurrera. Hirugarrena. Uniberso oso lurrun daude. Baina gaur ez ikusten dira. Zer dira?
Unibertsoan oso urrun daude, baina gauez ikus daitezke. Oso ondo. Eta azkeneko asmakizuna zeinen txanda da. Aurrera. Eta laugarrena eta azkena eguzkirik inguruan dabiltza, baina ez dute argirik ematen. Zer dira? Eguzkiaren inguruan dabiltza, baino ez dute argirik ematen. Ze onak prestatu dizkiguzuten asmakizun guztiak eta txisteak. Ea ba, orain musika pixka bat jarriko dugu. Ez dira betiko garai honenak, azken finean izaki hutsak gara. Barearen ostean datore gaitza, uda berririk ez guretzat. Denborak aurrera eten gabian, ta orain ezin hautsi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara, laztan alen baino lehen aska gaitezan. Ohartu gabe arrunt bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Mundua jautsi zaigu gainera, maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Beno, asmakizun eta txisteekin tarte polita pasa eta gero, asteko berrien momentua iritsi da. Eta horretarako hemen ditugu Lorea eta June. Egunon, bikote? Zeintzuk dira Lorea eta June? Egunon? Egunon. Zuek etorri zeate notiziak ematera? Bai. Bale, ba, a ber, txen pixka bat? Gaur, martxoak 21, arrazakeriak eta xenofobiaren aurkako eguna da. Egun hau oso garrantzitsua da. Mundu osoan pertsona guztiak berdinak garela gogorarazteko eta arrazakeria mota guztiak baztertzeko. Ez ahaztu azal, kolore, hizkuntza edo kultura guztiek balio dute, berdin inor baztertzen edo gaizki tratatzen. Badute arrazoi hauengatik defendatu lagundu iezaiozu. Hori da. Azal, kolorea, hizkuntza edota kultura guztiak balio dute. Eta pertsona guztiak ondo zaindu behar ditugu. Baietz? Bai, nik uste dut baietz. Mila esker neskak. Oso ondo.
Eta segidan hemen dugu Nora, eta berak asteburuko agendaren berri emango digu. Nora, horretarako etorri zea asteburuko agendaren berri emateko? Asteburu honetan euri tarteak egoteko gogorik ez baduzue hemen helduentzat. Zein umentzat aukera ezberdinak larunbatean martxoak 22an gaueko 8:00 Renata antzerkia ikusteko aukera izango da Mamilekuna kulturetxean eta igandean martxoak 23an berriz arratsaldeko 8:00 Mari Superchef filma botako dute eta 7:30 La luz que imaginamos filma. Anima zaitez. Beno, asteko agendak esan digu antzerkia eta zinea dukula familia osoarentzat, nun kulturetxean esan dezute ez da? Bai, eskerrik asko. Eta jarraian, nortzuk ditugu hemen? Zeintzuk zarete zuek? Daniela Eta zein gehiago? eta Nora. Eta zuek, gelan lantzen ari zaretenaren berri emateko etorri zeate? Bai. Bai, eta hola pixka bat jakiteko, ze gaia da? Unibertsoa. Unibertsoa, ara. Ea, zer ekarri diguzuen, aurrera. Kaixo, lantzen ari garen proiektua unibertsoa da, eta dagoeneko gauza pila ikasi ditugu honen inguruan. Unibertsoaren sorrerari buruz hitz egin dugu, Big teoria ezagutuz. Geure galaxia esnebidea izena duela dakigu orain, eta lurra eguzki sistema izeneko unibertso zatian kokatua dagoela. Eguzki sistema eguzkiak eta 8 planeta osatzen dutela ikusi dugu, eta hauetatik eguzkitik gertuen eta horronen zei daude ere ikasi dugu. Planeta bakoitzaren ezaugarriz informatu gara eta errotazioa eta traslazioa izena duten bi mugimendu burutzen dituztela dakigu orain. Eguna eta gaua eta urtaroak zergatik ematen diren dakigu orain. Ilargiaren faseak ezagutu ditugu. Gravitateari buruz hitz egin dugu eta asteroide eta kometetaz ere aritu gara. Hau gauza pila dakiguna. Zenbat gauza interesgarri eta politak ikasi dituzute. Baldakizute zuek ze urtaroan sartu ginen atzo? Baldakizute? Udaberrian, oso ondo. Atzo udaberrian sartu ginen. Eta udaberria eta gero, ze urtaro datorren baldakizute? Uda, oso ondo. Eta hurrengoa zein da? Udazkena. Oso ondo. Eta azkenekoa? Negua. Oso ondo. Azkenekoa, urtaroa, negua, oso ondo. Eta orain, beste geletatik, etorri zaizkigun grabaketak entzungo ditugu. Aste honetan, LH6-koak eta inglesetik etorri zaizkigu grabaketak. Asteko, LH6-koek gureakera egin zuten irteeraren berri emango digute. Aurrera grabaketa. Kaixo, martxoak 10ean 6 gelakoak Lasarteko gureak lantokira joan ginen. Gipuzkoako jendeak egiten du lan bertan. Desgaitasuna daukaten pertsonak eta ez daukatenak elkarrekin lan egiten duten industria bat da. Ibilgai
Ibilgailuentzat kableatuak egiten dituzte gehien bat. Joan ginenean, Beñat, Jon eta Anek gureak zer den azaldu ziguten. Goiko solairura igo ginen eta han dagoen jangelan pantailaren laguntzaz azalpenak eman zizkiguten. Azalpenak eman eta gero, kableatua nola egiten den azaldu ziguten. Hori eta gero, DAF-eko kamioi bateko argien kableak egin genituen bi taldetan jarrita. Ondoren, tailerrera jaitsi eta nola lan egiten zuten ikusi genuen. Gero, guk egindako kableatuak makina batean konprobatu egin genituen, ondo funtzionatzen zuten jakiteko eta haizerik eta urik ez sartzeko. Bizita honetan ikasi genuen hau izan zen. Denok lan egiteko aukera dugula, desgaitasuna izan arren. Talde lanaren garrantzia, guztiek dute zeregin garrantzitsu bat. Inklusioaren garrantzia, mota guztietako pertsonak dugula gizartearen parte izateko eskubidea. Ara, zenbat gauza egin dituztenak, kamioi kableak egiten egon ziren eta baita konprobatu ere. Eta gero esan digute, talde lana, inklusioa, ze garrantzitsua den danok aukerak izatea. Mila esker, LH6C. Eta orain jarraian, inglesetik bidali digutena entzungo ligu. Ea ze bidali diguten. Aurrera. Oraingoan 4, 5 eta 6. mailako ikasleok prestatutako remix bat bidaltzen dizuegu. Ezagutzen badezue animatu zaitezte abestera. Edo dantzatera. Edo biak. Hostila da eta gorputza badaki. Lekuzain ez baikutik momentu jogatez, zertu lekuaren lagunen artean. Begia ikustu den oizuzten legitara, azalpen ugarito bizkigututa. Eta egatu izkuntza aldera berea, egitotxu bat izan dugula maire. Gero bezak arata margoaz, zeugako deziten dituzuno ez. Begitara begira, begitara begira, begitako ordea ez zaitu. Begitara begira, begitara begira, begitako ordea ez zaitu. Zeure parkukiek ez zuen erralde, Uzkurtu eta izan zuen herria. Bizi-bizi irera ezan duzituzte, neurean arreorea honen agia. Zoizaren badakiz berderen zatua, ez duko duen azkena zeuzarela. Zerata ez duko duzarreko aguantu. Lurretik lorera, lurretik bihotera, Ederretatik urrun markotan ilertu. Ederretan lagun eskutik helduta begirara.
Jarri itzazue belarriak frest, eta entzun ze gertatzen den urduri jartzen direnean. Hehe. Oraingoan 4, 6 eta 6garren... Oraingoan 4 eta 5 eta 6... Oraingoan 4, 5 eta 6garren mailako irakasleok Begiratu zuen noiz zuzen begitara, azalpen ugari zor dizkigu zutara. Entera. Bukatu dugu, ostiraluna izan. Grabaketa berezi hau, berezia bidali digutena, abesti polita, eta dana lehenengoan ateratzen etzaigunez, toma faltsuak ere bidali dizkigute. Mila esker LH6C eta ingleseko irakasleari. Baina, zer dator orain? Bai, pertsona iskutuaren momentua iritzia! Ze ondo! Badakezute zein dugun hemen, pistak emateko zein daukagu hemen? Zein txaz? Chloe! Kaixo, Chloe, egun non? Prest zaude? Bai! Aurrera, hasi irakurtzen. Lehenengo pista EITB bat eko telesail batean ateratzen da. Bigarren pista neska da. Hirugarren pista garazi izeneko lagun mina dauka. Laugarren pista adoptatua da. Bosgarren pista beltza du. Nor da? A ber, egingo dugu gauza bat. Berriro errepikatuko ditugu pistak, danok ondo entzun dezaten. Ados? Lehenengo pista EITB bat eko telesail batean ateratzen da. Bigarren pista neska da. Hirugarren pista garazi izeneko lagun mina dauka. Laugarren pista adoptatua da. Bosgarren pista lebeltza du. Primera, oso ondo eta pistak argi geritu zaizkigu. Eta jarrainean, aurreko asteko pertsonaia iskutuaren asmatzailea norden jakingo dugu. Goazen kutsaren bila. A ber, norbaitek daki, zue biotako norbaitek daki aurreko asteko pista edo zeintzan pertsonaia iskutua? Badakizute? Zeintzan, zeintzan? Stitch zan. Stitch zan. Ea, guazen ondo nahastea, aber Chloe sartu eskua hemen, ondo nahastu, begiratu gabe, eta aterako duzu papertxo bat. Guazen ikustera... A ber, pertsona iskutua.
Izena... Xifan. Abizena... Zou. Pertsonaia Stitch asmatu du. Ta badakizute zenbagarren gelakoan? Zenbagarren gelakoa da? Bigarrena! Bigarrenako, bai. Nola deitzen da, bere, errepikatu zuek izena? Gifan! Gifanek asmatu du. Ba, esango diogu gero pasatzeko hemendik zeren. Irratigelaren atarian kutxa berdea dugunez eta hor astero gauzak erantzunak sartzeko aukera dagoenez, gero zer gertatzen da? Zer eukitzen dugu? Asmatzailearentzat zer eukitzen dugu? Premio! Sari txiki bat eukitzen dugu, ezta? Ba, animatu, danak urrengo asteko pertsonaia baldimadakizute, etorri eta sartu gure kutxa berdean. Eskerrik asko! Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Eta bukatzeko urte betetzeak. Gaurkoan zerrenda luzea dugula ematen du, ezta, Leire? Bai, zerrenda luzea daukagu. Eba, aurrera. Hasia. Aste honetan ondorengoek bete dituzte edo beteko dituzte urteak. Lehenengo mailako garazirenak izango dira eta... Martxoaren 18an. Martxoaren 18an eta unasenak berriz 21an. Bigarren mailako Eri Mejiasenak martxoaren 20an izan dira. Hirugarren mailako Telmo Felizenak bihar izango dira eta baita bosgarren mailako Markorenak seigarren mailan berriz martxoak 17an ekaitzenak izan ziren eta gaur gorkaren urteak ditugu. Zorionak guztioi dagoeneko espatu badituzue. Espero dugu egun polita pasa izan eta ospatzekotan bazarete ondo pasa. Zorionak guzti hoi, ezta? Bai. Eta... Gaur bezala opa dizugu urtetik urtera. Beno, eta konturatzerako iritsi gara irratsaio honen amaierara. Gustora egon zarete esasutari lanak egiten, bikote? Bai, ondo pasa dezue? Bai! Zer da gehien gustatu zaizuena? A ber, ea ba, mikrofonoari hitz egitea? Bai! Edo kaskoak jarrita ukitzea? Bueno, biak. Edo dantza egitea hemen, gurekin batera? Bai! Ondo pasa dezue? Bai! Oso ondo ere iruditzen zait. Eta zuei, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guzti hoi. Gogoratu, ostiralero, goizeko 10:00 aurrera, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Ezazu Irratiko kanalean ere zuzenean bagaudela, eta irratsaioaren bat berriro entzun nahi izanez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sasoeta@marrazumaburu.eus atarian ere bagaude noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza
eta gora euskara. Agur! Agur! Paso doble bat Lasturko plazan, txitxaro irekita egongo bazan, zati bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Paso doble Lasturko plazan, txitxaro irekita egongo bazan, zati bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan.